Jaun andreok, fiskaltzak gertaeren gauean izan zen lekuko bakarra aurkeztu nahi du. Akusatua ikusi zuen pertsona bakarra da eta gertatu zena argitu lezake. Aurre. Ederto, esan, zehatz mehatz, argi eta garbi, ze gertatu zen? Ia, ba, zer nire esan, otzo, eta zapatu gauen izan zan, ostutzen eguen ino, baixako, no, junizu aldin, uda partin bai bintzat, eh? Lantzoi horre, kutsilo eta ban. Protesta egiten dut! Nola protesta, zure lekukoa data. Bai, baina protesta egiten dut ez dio dalako ezer ulertu. Ondarroakoa da? Egia esan nik ere ez diot oso ondo ulertu. Errepikatuko zenuke berriro, mesedez? Ze, ostebe. No, esan txaten morun gabaz izan zan, zapatun, ostontzen baixakun, bueno, da partein bai bintzat, horrek, lantzoi horrek, alako baten, aginkinka baten, kutsio eta bala! Aklaraza! Geldi, geldi. Andrea, erakutsi mesedez takigrafiaz jaso duzuna. Lekukoak esan du, bueno, baina hemen ez du beste zer jartzen? Badago aretoan lekukoari ulertzeko gai den norbait. Mesedez, hurbildu eta azaldu esan duen. Oraintxe. Bai batxo, argi jantzu ba. Zera, Junixuko zapatu gobin edo, igual balikoin edo, egunien izan zan. Eta horrenoko pitsiko mikus ezagola eta labara eta zantzola besti egin. Hauri batxo, aklaraza. Nik usantuko kontu bilak esatzu. Hau gehiagizkoa da. Bermiotar bat, ondarrutar bat izultzen, mesedez. Epaile jauna, beste lekuko bat daukat. Nahiago nion berari ez deitu ez zuelako ikusi, baina ezin hobeto entzun zuen gertatu zen guztia. Ta zehaz, mehaz argituko digu. Ondo da, hurbildu eta eman dezala bere lekukotza. Zer? Kike Amondarriz? Bapai, epaile jauna, orain txasango izu ze entzun nuen. Goierriko azento atxegin bat, oso aberatsa, itanoa zera bilen neska eta mutilekin, eta iparraldearen ukitu bat zeukan erran baitzen bilen. Kabo, popatik artea detan. Akusatua errugabea da. Bukatu da epaiketa. Zalutza, zapatu gau izatzea. Lantzen, kutsuko eta egin. Zalabani, eh? Ginka baten. Ginka baten.